Lehengo torloiu fabrika bat, beta bi eraikina, utzita egotetik Zorrotzaurreko berrikuntza faroa izatera pasatu da. Bilbao Asfabrik beste urrats bat da, uhartea talentu eta ezagupenen topaketa bihurtzeko. Zerbitzu aurreratuen fabrikak uhartearen iragana gogorazten du, egurraren eta beiraren artean, eta bere izaera industrialaren artean. Pareteen artean, Mondragon Unibertsitateak ikasleak prestatu ditu 4.0 industrian eta ekonomia digitalean. Ekimenaren eta enpresa ekimen berritzaileen aldeko apustua da, eta helburu nagusi bat du. Tokiko enpresen lehiakortasuna hobetzea eta inguruko hiri garapen iraunkorreko espazio handia sendotzea. Eraikinaren kanpoaldea ere erabat birgaitu da. Kristal zabalak barne, argi naturaletik barrura sartzeko aukera ematen dutenak, eta sarbideak beste unibertsitate batzuekin lotuta urbanizatu dira. Guretzat, Mondragon Unibertsitatearentzat, Zorrotzaurre irla oraina eta etorkizuna da. Ekosistema berritzaile honetan agente aktiboa nahi du izan, eta parte hartu beste enpresa eta erakunde batzuekin. Bilbao Asfabrik ambizio handiko proiektua da, udala buru duena, bazkide estrategikoen sare baten laguntzarekin. Europako finantziazio handia du, eta Zorrotzaurre bizitzeko, lan egiteko eta gozatzeko uharte bihurtu nahi du.